Da, bueno, Durangon, eskolan bilatik behar ziren, Lorea eta Arantzen dako, eta San Franciscora joan, eta monjak izan zuten. Da, umien izenak, Narcise, Lorea eta bestie Arantza. Lorea, baina ze izen da hori. Izen horrekin ezin dugu sartu nire eskola. Hori ere izena, eta ze izenakin sartuko duzu hori badarrek izenak. Ez. Ume hori ezin dugu sartu hemen izen horrekin. Ez da behiratzu ekizuen. Arantzak esan nahi komplikabo ez, Arantzatu, Ama Virginia, eta ez da behiratu bat ekizuen, eta azkenin monjak erabakizuen. Lorea erderaz Flor da, Maria Flor, izen horrekin sartuko dugu. Izetez, Loreak eta Arantzak eukiko abien, Errepublika Sasoia, jaio zirenez, eukiko abien jaiotze agirietan, Lorea eta... Holan zekien. Lorea eskontzeko, bera gure zuen agertzea izena zan moduan, joan zan arrasateko registrora, eta ipintzen zuen, ja zuzen dute zuen, Maria Flor, la paréntesis artien, miren Lorea. Egin zuen Franco Sasoien konponketak jatorriz euskarazko izena zirenak erderatuk.